Orain entzungo duzuna Somorrostroko ikastetxeko segurtasun arauak dira. Osasun Kontseilaritzak COVID-19aren egoera dela eta ezarritakoaren arabera. Arau hauek betetzea ezinbestekoa da zure segurtasuna eta ingurukoena bermatzeko. Ikastetxera etorri baino lehen, tenperatura neurtu eta sukarra badaukazu geldi zaitez etxean. Maskara erabiltzea derrigorrezkoa da ikastetxe osoan eta eskola orduetan. 2 maskara ekarri behar dituzu, bat ipinita eta ordezko bat. Zentroko espazioaren batera sartzen zaren bakoitzean, gel hidroalkoholikoarekin garbitu beharko dituzu eskuak. Komunean, errespetatu gehieneko pertsona kopurua eta garbitu eskuak sartzean eta irtetean. Klaserako zure materiala ekarri. Gogoratu, ezin da partekatu. Arduratsua izan zure lantokiarekin. Errespetatu sarrera eta irteera bideak eraikin guztietan. Mantendu segurtasun distantzia. Eta gogoratu, koronabirusa gelditzea guztion ardura da.